Eman zuen Maria Angeles herritarraren kasua. Etxegabetze arriskuari lotutako kase batun aurrean aurkitzen ginen. Herri elkartasuna adiraziz, bidegabekeria honen aurrean injustizia hau salatzeko eta Maria Angeles bere etxean geratzeko asmoz kolektiboa sortzeko erabakia hartu genuen. Hasieratik garbi izan dugu etxegabetze hau ez genuela onartuko, eta helburua Maria Angeles bere etxean bizitzen jarraitzea izango zela. Horretarako, bide juridiko guztiak aztertu ditugu, mobilizazioak antolatu ditugu, eta ekonomikoki aurre ikusten genuen zorra kitatzeko ekimen desberdinak irudikatu ditugu. Baina azkenean, dakizuen moduan, epaileak etxea enkantetik atera eta zorra ordaintzeko aukera eman du. Zorra usurbildar anonimo batek kitatu du, etxe bizitza erosi eta Maria Angeles utzi usufruktuz, bizi den bitartean. Honen harira, herri bilgune honetatik adierazi nahi dugu hau ez dela hemen bukatzen, eta gaurkoan Maria Angeles izan dela, baina bihar beste dozein izan daitekela. Herri honek ezaugarri nagusia baldin badu herri elkartasuna da, eta beste behin ere erakutsi dugu bidegabekerien aurrean ez dugula etxiko, eta ogi gogorrari agin zorrotzak erakutsiko dizkiogula. Azkenik aipatu, bildu dugun diru guztia stop desahuziosera bideratuko dugula, etxegabetzen zorrei aurre egiteko. Beraz, zoriona Maria Angeles, eta etxegabetze eta kaleratzerik ez.